Gabona ganien deko guzela eta ondino pari guztiek preparo barik? Egia da, eta bidali oskue internetetik pila bat eskaera, eta nina izen traketzakin teknologia berriarekin, ez dakit zelan konponduko garen, Laguntza edo eskatu beharko dugu, ze jentea ondo portatu da, Nik uste dut portatu dela oso ondo, además, konturatzen mazara, zenbat eta zenbat jente etxean barruan gordetak, urten bari, gero, dana distantzia maskarakin eta gorra egin dute danok, Gainera, astu jata komentatzi, deitu dabe, eta ezin gara joan berrizera. Ezin gara joan, da zelan da hori? Ezin gara joan betiko eran, Ezingo gara joan betiko moduan, baina, egingo dugu, joango gara, baina beste modu batera, izan behar dira gauzak. Beitu, nik pentsatzen dut badekotela ideia bat, ze gaur egunean, hori bitxoa dabil gora eta bera hor saltoka itxuraz, eta etxe guztiak daukate lehioak eta zabalik, eta beitu, ni potoloa pizkazena nahi zen, igual lehiotik sartzeko aukera egingo dugu da, zuk ere bai, oso ondo kabiduko gara edo sartuko gara lehiotatik, arrazoia. Alan dabe, zelan ezin garen herrira joan, pentsatu dut, ondo eristen badotzazu, gutun bat idatzi, eta irakurriko dugule, irakurri ze gure burua, olentzero, gure burua pizkate holan dago, lan asko daukaguta. Eta irakurriko diogu gutuna herriari. Primera. Oso ondo. Berrion, tok, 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 entzuten duzu ez? Gabonak datoz, ate joka dabiz, bai? Eta gu, Olentzero eta ni neu, Mari Domingi, Euskal Herriko mendiak zeharkatu, oizera heldu, eta handikoatik bera, bagatoz berrizko auzo eta kale eta etxe guztiak bizitatzera eta ilusioaren txingarra pizteko asmoaz. Aurten, ezin doguz berrizko kaleak zeharkatu, ez da gozokorik banatu. Gu baino hobeto dakizue, prebentzio neurriak bete egin behar dugu zela. Eta Olentzero eta biok, pentsatu duguna da, gure historioa kontatzea. Horrela, herri honetako ohiturak eta ezagutzen badozu ez ondo, eta bestela, geuk emango dutzu horren berri. Bai? Konturatzen zareten bezala, ni Olentzeroa naiz hain ilustraua, baina ahaleginduko naiz eta irakurri egingo dut. Euskal mitologiaren eta neguko solstizioko jaien baitan kokatzen da pertsonaia naiz. Gure arbasoek urte zaharra urtzeko enbor bat erretzen eben zuten. Gabon zubila edo Olentzero enborra esaten jakona. Urtea neguko solstizioarekin amaitzen zen. Horregatik Gabon gauean, Olakoeta plazan eta Euskal Herriko beste hainbat plazatan, gezurretako Olentzero erre egiten da. Urteko gauza txarrak usatzeko. Eta ni, benetako Olentzero, nor nazen badakizue, eta Mari Domingi? Ni neu, Mari Domingi, enaz Olentzeroren emaztea. Ez da laguntzailea ere, ni hartzaina naiz. Eta lurra lantzen oso trebea. Gainera, sendarbelar desberdinak erabiltzen dodaz gaixotasunak sendatzeko. Gu geu, Olentzero eta biok, alkarren ondoan bizi gara mendian, lagun mina gara. Normalean auzolanean aritzen gara, bakotxak dakienarekin eta daukanarekin. Aspaldi, herritarrei neguko hotzari aurre egiteko ikatza eroaten genduen, etxez etxe. Eta gaur egun garai berean etortzen gara ikatz gain hostailuak banatzera. Eta aurten be, maskara jarrita, eta eskua garbi-garbi gure bisita izango duzue. Eta gogoratu, zeuek be auzolanean eskua luzatu laguntza behar duanari. Gora bihotza! Patxo handi bat!